Gustu guzietako zaporeak daude hemen eta betiko kalitateko ekoizpenen onduan berritasunak ere bai potioka esnearekin egiten diren xaboi hauek bezala. Momentu hauetan moda da asto esnearekin egindako xaboinak. Eta orduan egia da Euskal Herrian potioka jaza dela Euskal Herrian eta erraten nuen nik baitut potiokak zenako zut txatuko egiten. Aurrak biharko kontsumitzaileak izanen direnez, laborantzaren garrantzia erakusten zaie eta pozik daude ikusten dutenarekin. Euskal Txerrie. Bertzalde lurraren garrantzia zuhaktarazi nahi dute azoka honetan, lurra behin sal betiko gal leloarekin izan ere azken 10 urteetan, nekazaritzak 13.000 hektara galdu ditu hemen Ipar Euskal Herrian. Kostaldean da gehienik galtzen, badira ere arazoak ara, auzuekin, memento batean, berdirelaik ungahiak edatu. Arazoari buru egiteko talde bat sortu da, helburua lurrak erosi herritarren artean laborariei uzteko gero.